zaratago, daukagun errealitatea oso bestelakoa da. Gizon eta emakumeen arteko harremanak gaur egun heteropatriarkatu kapitalistak zeharkatzen ditu. Pertsona LGTB, arrarazi argiztatuok, anistasun funtzionala dugunok, genero eta klase hegemoniaren bazterretan gaudenok, bortizkeria pairatzen dugu egunen erokotasunean. Batzuk menpekoak, besteek privilegiatuak. Instituzietatik eta kontsumo kulturatik aldaketa kosmetikoak saldu nahi badizkigute ere argi dago. Eta badagoela hau, ez dagoela egoera hau erretatik iraultzeko eraldaketarik. Mugimendu feministak eta Donostiako piratek elkartasuna eta babes osoa eskaintzen diegu erasoak pairatu dituzten emakumeei. Eraso hauek publikoki salatu nahi ditugu eta ikusezinak geratzen diren beste hainbat eraso salatzeko dira ere bai egingo dugu. Kalean jarraituko dugu, sasi guztien gaietik jaiak gozatzen, gure arteko babesareak indartzen eta aktibatzen, eta autodefentsa feministari ekiten. Bat ukitzen badute, denok ukitzen gaituzte, erasorik ez erantzunik gabe, gora emakumeon bizitzak, eta gora borroka feminista. Gora borroka feminista. Gora! Eta gora Osasun. Gora. Cabrones.